oso berezia da batxi bateko ikasleentzat. LH eta DBH kontzako jokuk ite dituztelako eta zuzendari lana egiteguelako egun honetan. Azken finean eskolak lortu nahi duna da ikasle bat zerbaiten buru izatea eta norbaiten eredu izatea ere bai. Azkenen denbora hori aprobetxatu zula sentitzezu. Kirol munduari ateak irikitzen dizkiogu eta horrela gaztetxoekin tratu berriak egiteko aukera dugu. Batxilergoan iristea momentua gure etorkizuna erabakitzeko eta nik uste herrikideen irakasleekin daukagun konfiantza eta gertutasuna garrantzitsua dela gure etorkizunen zeingo duen erabakitzeko. Eta horretaz gain, kurtso sontzearen hainbat maila inguru antolatzea eta nire ustez oso interesgarri dira aukera pertsonalagoa daukazu zure kezkak argitzeko eta zure etorkizunei buruz hitz egiteko. Bigarren mailako batxilergoko ikaslek Uzturre zentrora joatea eskubiziko programa bertan lantzea eta bertako pertsonekin esperientzia berrek bizitzei deu, gure etorkizuneako pixkat ikasteko eta gauza berrik ikasteko. Eta beraiekin momentu itzelak pasatzeko. Erlijioko klasek modu dinamiko baten iteko erabat da, eta nahi pertsonalki oso hasegarria iruditzen zaitzea azkenen, haizea beste pertsona mota batzukin harremana estutzen eta behaien esperientzitik ikasten. Elkartasun kanpainakin lortu nahi dena ikaslei errealitatea erakustea eta aldi berean guri gogoa sortzea mundu aldatzeko eta kontziente izateko. Arazo horren aurrean. Ematen zaigun aukera bada munduko beste egoerataz eta bizimoduaz eta kulturai gauza gehiago ezagutzeko eta behai lagundu ahal izateko. Nahi ikasle izan da beste ikasle batzuei laguntzeak gauza asko ikusi zizkit, bai arlo pertsonalen eta baita akademikon ere. Ze azken finean zuk ikustezunen zukindako esfortzu guzti horrek arrakasta izan dula eta baliogarri izan dela, kontuatzea benetan merezigula.